esnatzen zenetik? Normalen, karrera goizen danen, esnatzea gauzak prepauta eukitze dituzuia, eta hoi, fuerte gozaldu, pilak kargatu, eta ja, karrera jutezea, ze denboak infumartza, eta azkenen goizen korritzezunen ez dakazu denboaik. Zertako, eta karrera etxalden danen, ba hoi, goizen gauzak prepatze dituzu, gozariare fuerte inbazu, eta gero, azkenen 3 orduren hau bazkaltzakin, ba, hori izatea normalen. Baite furgoneta jatu, gauza jetxi, gatzak prepatu, ura prepatu, bizikleta ere bai puntun jarri, eta gero, ba, ite dugu bilera txiki bat pixkat ikusteko karrera nola jungoan, eta gero, rodillon berotze dugu, karrera ja berotuta atateko. Eta normalen, bilera horietan zezaten dute itxumanek edo nahi? Azkenen izatea, karrera nola rekorridoak baldin baduke zerbait esplikatu eta igual zer peligrosoa o puertok nola dian, eta gero ekipoak nola jokatuko karreran. Zein izangoan estrategia eta zein izangoan karrerako bazak karrera hortan. Goizen goiz jaiki, lehenengo gauza ondo gozaldu, gero dortxalak da jarri, da maleta prestau. Da maleta prestautakon, ekipokin gehatzen gantokin, da karrera jun. Da karrera dantokia jautakon, prestau, da txarla ematen digue, eta ja behin txarla emandakon, korritzea. Eta txarla horietan zeitze, itxeik ez zuen, osatzen duen zuzendariek? Normalen zein dan liderra, bakoitzak zein bardon, da karrerako estrategia, nolako dan karrera esplikau, eta holako gozak. Eta gertatzen zeatenen, urduri egoten zeatela normalen, nola sentitzen zeaten zuen? Urduritasune beti dago, ez? Jaikitzen zeanetik, salida ematen duen arte, ez? Da, jendekin zarenen, gutxigo akordatzea, baina beti dago urduritasune.